Bueno, vuelta técnico yo esto. Bai, venga va. Errugera infalibiko jo stok. Vale, itxek. Itxek. Vale. Bueno, lehenengo bat. Kari, inflaik. Marino, zemuz? Ni ondo. Zein da zure lehenengo oroitzapena bizikleta baten gainean? Umetatik. Aiken bizikleta, zaitek iberduran etxetxoan lana, eta bizikleta batzekan transporta bezala. Libre ustu zenien, haxe aprobetxatazio miskat, kuadro azpiti sartu, kuadro azpiti pedalaga emoteko, eta, horrela, baina kompetentzia guan, gara. Kompetentzia, zer ba? Anaiak. Anaia nesizio gozen, da eurek lehenengo, eta gero ni. Ni, beste anaia, Nestorrekin bikitzeka. Orduan beti pareko, borrokan, txanda hartu, Marino zelan, lagurte gaztego zen, isiliko bier. Bizikleti eskuen zaubenien jota fuego, txandaka, gorata bera. Nork irakatsi zizun zuri bizikletan ibiltzen? Ni uste bat, apurka, noberak. Nahi eguel ibiliko zua zen, baina txegatea konsientzia esalan ikesi nuen, baina seguramente bai. Garai haietan etzan egun bezala gurasoak ibiltzen direla atzetik. Gurasoak ez. Gurasoak euren historiak inoetan gu independentzia totala zibiltia joan. Orduan zau erastirik jolasetan ibileko, nire aitak eta nire amak lan asko egiten zuten, eta guk jauzi da paraka apurtuzko orduan beste belarrezkinakoa, baina laguntzera ez jauzteko, orduan ez hauen olako konturik. Melinda was mine till the time that I found her holding Jim and loving him. Gure amak eta aitak egizuten euren ahorruekin, bezinoek orbean egin zuen lana, da ari eskatu zion, bezkita bi karteko guretzako, eta arlela hasi ginen, orbea beziketakin, da orduan arekin ebirik hasi ginen atzea eta horrela nahi biok. Hori zan, etxean orbea bizikleta sartzen zan lehenengo aldia? Bai. Nola gogoratzen duzu momentura? Ikusi bizikleta alako ziklistan manilarrekin, mundiala, bai. Oso berezitzen, eta horrela, lehenengo bizikleta benetako ikustu guna. Baina bi segaitik zozen, bi. Nestor Dani, bi gaioa. Bai, hori bai, Dani iru izango nizu, baina... Bai, mutikua. Da, eskolak aprobau, da, premio bilontzako, batentzako moneskero kristeloko bronkia. Bi gizetera beti okitzi zuen... Gerria. Hori agortala. Aiken bizikletak gero, azteak joan, iruan nahi juten mediguel bendire, arantzazure jun bizikletan, eta nire toketaten aiken bizikleta. Jutega joan gorbeira, eta zean nire bizikletan jun, eta gero egon gorbeira, bajatu, eta bizikletan buelta egin, jola gauzak. Dani, anai enatzate beti. Gogoratzen duzu, ume batentzat orbea bizikleta bat izateak zer suposatzen zuen garai hartan? Orduen guretzako zan orbea zan itxeko gure bizikleta, Euskaldunen bizikleta, beste barri iztakiun. Eta lehenengo bizikleta kompetizioko ikusionuena, jauan persona bat kanpotarra zoan, lanien, konstruzioen lanien, eta bera aparte, ziklista zoan. Beren lagun batek ekarri joan, gure etxera ikusteko zelako zan bizikleta, hau kompetiziokoak, tubularrakin jagoratzenok, ez zoan benetan ikusgarritzea bizikleti ez, no? Nire haitxepe egunero periodiku erosten zuen, da egunero denpora gehitxua egiten zuen ziklismo, orduan ziklismoen egunkarian urten den zuen 2 edo 3 pagina, buelti zauenien, da horra kontuak, eskolatik danok urteten gendun kalera, karrera bat zatorrelako.
Ni gogoratzen naiz, Durango Mariztetan kalera urten da altabozak que viene Katarra escapao. Ostras, Katarra, joder, ez zera, Juan Mari, berrizterra, hostias. Don't know that I will, but until I can find me a girl who'll stay and won't play games behind me. Marino Lejarreta azkenik Italiatik bueltan eta etxeko talde batetara nola izan da? Baina, aspaldien komentatu da, eta gaurko egun esin da, gutxi gora ofizialki emoteko. Oso, pozin dago, ez dara etxera tortie, eta amengo karrera korretzea, amengo jenteaz, uste oso ondo torriko datara. Zer suposatu zuen zuretzat Euskal Herrira itzuli, eta Orbea taldean sartu eta Orbea bizikleta baten gainean jartzeak? Bueno, txeko talde batera da etxeko jentekin egotea. Ja, hori lotura hori eta, bueno, komodo sentitzaz etxin zauenin. Etorri ziren zure burura txikitako oroitzapenak? Bai, eta gero nire kuadrilako lagunen bitartez be, bezaten, ja, urrago, bazika oso zer komune, bai, ez duk, orbeakin, eta, bueno, hori, sensazio hori, ez duk, orbea niretzako ja ordu momentuan zoan, etxeko gauza bat, eta, norben hariman sartute bizkat, ez duk, hori sensazio hori. Gogoratzen duk, Italian, por ejemplo, Kolnagok ekipo bat txekan ona, del Tongo eta hori, eta nahi joan, berekin korretzea da nik. Gure joan, etxeko taldere atortzea, burun sartuetan, da. Baina Marino Orbean taldean ibili izan, da hor ja, itxinguroko, da orduan ja persona heldua zara, da orduan ja baloretan dozu herriko geusak. Hortipe amistade gehitxo hartu genuen Orbeakin, Orbea ja beste salto kualitatibo bat bastante importanti mon zuen, eta ja mundu mailako kalidade askoko, mundu mailako kalidadeko bizikleta zelan ziren, orduan da itxingurukue, kontxo, orduan ahazten dozu balore asko. Gure familian jarraitu zuen, gure semea be Orbeako taldean zauen karreretan. Profesional moduen, Orbeako taldean. Da orduan jarraitu zuen, da kontinua bat izen da nire familian, mintzen niri, lotute onda Orbea markia, da nire gustoko kirola, ero nire gustoko abentura bidea. Orbea zuretzat bizikleta bat baino gehiago izan da? Bai, etxeko produktu bat dizendok, eta baina beti ikusi bat harremana, niretzat Orbea, gero lobi eta Orbeakin ibilizuan, osak, nik Orbeakin txekat oso harreman sentimental hundiza. Urik hartuok? Nik urik etxoa bier. Eiken den freskuriaz. Silikon. Arti buru. Nahuteko asmudeko gaur? Nahu, haitu betiko mendire. Hoizera. Hoiza, gure mendire. Sakizto bat txikitik, Bale. Aldapoa politxo guetak eta. Bale. Venga. Gogoratzen dut, zelan lobia izan korritzen Orbeakin eta bar, ja Orbeatik etorri eta Orbeakin ibiliko nintzo, baina hor nintzen bizikleta zekaz, da Orbea zizua bizkat laguntzen, bizikleta aldatzen, da Orbea sartu, eta handik aurrera apurka harremana Orbeakin ondize ikusuat, eta Orbea bakarrik biltizuat. Eta zure bizikleta kutxunena Orbea da? Claro, bai, oso, da más ondo zaintzestek, eta bizikleta gona txekaz. Gaur egun, Orbearekin zabiltza hemendikara? Atzea eta aurrea. Badaukazu kutxunen bat? Bat dekat, gure semiak ilakik munduko txapelketa korrido zuen, txamperin Suizan, da Malaguarren egin zuen, da bizikletia, hor dago, karria maitu zago moruen. Nosmika ebitzen dut hori biziklete hori.
eta gero beste batzuk, bueno, einakin erentziakuek, mendiko biziketakuek. Da gero beste bat neuria, baina dana diez Orbea. I love you till the end. I just want to tell you nothing you don't want to hear. All I want is for you to say, oh, why don't you just take me where I've never been before? I know you want to hear me catch my breath. I love you till the end.